Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Gaurkoan kontu itxusiez. Ustez itxusiez itxeingo dugu. Gauza zatarrez, desatxeginez. Eta jakinez, zerbait itxusiez itxeiteko, nola joango gara ba. Munduan den lekurik okerrenera. Alde handiz. Amerikako estatu batuetara. Bai. Itzingo dugu amets Amerikarraz, eta Amerikarra esaten dugunean estatu batuarra esan nahi dugu, baina beraiek ez daukate adjektiborik esateko, eta orduan... Bat banik argitu dugu. Guri etzan beharrezkoa guri argitzea, eta argitu behar zietenei ez dakit oso ondo harrapatu dute. Ez dut harrapau. Ez dakit. Ja. Kontua da hori, esan dugu amets Amerikarra, baina amets gaizto bihurtzen ari dela, ikusten ari gara azken aldian. Bai, azken lau mende... No ez lortu zen independentzia. Ez dakit aurretik, Bai, ze gaina batzuentzat behintzat beti izan da amets gaizto, ez? Aukeren lurraldeare esaten diote, baina batzuei etzaia sekula aukerarik eman, gehienei, esango genuke. Baina zehazki eta garai batean legalki pertsona itxusiei itxizitzaizkien bideak itxustasunaren kontzeptu berezia erabiliz jakina, eta kontzeptu hori azaltzeko gaurko podcasta hasiko dugu Kalifornian, eta bukatu ere bai. Perfecto. Bai, eta hasi, zehazki, San Francisco hasiko gara, 1877 urtean, urte hartan, San Franciscoko udalak, ordenantza bat jarri zuelako indarrean, ezaugarri fisiko jakin batzuk zituzten pertsonak espazio publikoetan debekatzeko. Zehazki horrela zioen, objektu desatsegina eta nazkagarria bihurtzerainoko gaixotasunak, mutilazioak edo edozein modutako deformazioak dituen oro, zigortzen zituen arau berri honek. Ja. Kontuan hartu behar da, Gerra Zibila, 1871-tik 75 luzatu zena, justu 2 urte lehenago amaitu zela, eta orduan agintariek zeukaten ordenantzan hori aplikatu, ez? Veteranoei, ez? Hori gerran eta mutilatutakoei. Nori okurreten zaio mutilatzea? Hori da. Ez? Taina erakustea. Hori da. Gaur egun ere, veteranoen egoera ez da, ez, asko aldatu, hau da, diskurtsoan goraipatzen dituzte, baina gero praktikan abandonatuta daude, ez, arazo fisiko eta mentalak, pobrezia. Ni geratu naiz bendango veterano, eta hainbeste filmetan errepikatu duten ez? Bai, eta horiek, amets Amerikarra bete-betean. Erabat. Bai. I lose some weight and I'm gonna be a star. American life. American life. I live the American dream. You are the best thing I've seen. You are not just a dream. American life. American life. Tried to be a boy, tried to be a girl, tried to be a mess, tried to be the best, tried to find a friend, tried to stay ahead. Kontua da, San Franciscoko lege hori urrengo urte eta markadatan beste hainbat iritara zabaldu zela, edo antzeko legeak behintzat ezarri zituztela. Zerrenda luzea da, Reno, Nevadan, Portland, Oregonen, Lincoln, Nebraskan, Columbus, Ohio, Chicago, Illinoisen, New Orleans, Louisianan, Pensilvanian, estatu osoan, hiri bakarrean, eta epatu dugu Chicago, Illinoisko hiria, eta Chicagoko 1916ko ordenantzak garbi laburbildu zuen legearen helburua zein den, ez da. Kaleetatik itxustasun guztia ezabatzea. Bena zita, ez? Hori da. Eta arau haiei, extraofizialki edo ugly laws deitu zieten, lege itxusiak alegia, ez? Eta lege hoien testuak irakurri ezkero ez dirudi personezari direnik, ez? Ematen du objektua
deskribatzen dituztela, gauzak. edo eraikinen fatxadak, edo zaborra zuzenean, ez? Baina ondorioak benetako pertsonek jasotzen zituzten, ez? Isunak izaten ziren, edo kartzela zigorrak. Eta normalean pobrezian zon jendea zenez, kartzelara zuzenean. Berkeleiko Unibertsitateko katedradun batek, Susan Schweikek, gaia hori landu zuen 2009ko liburu batean, The Ugly Laws, Disability in Public, lege itxusiak, desagaitasuna publikoan, izenburuko liburuan, eta bere ustez lege horiek estetika hutsa zaratago ulertu behar dira, ez? Eta behar esan duenez, pobreak eta baztertuak zigortzen zituzten. Eta azkenean, eskaleek, ez, saltzaile ibiltariek edo kaleko artistek legea betetzen ez bazuten, bizibidea galtzen zuten. Ezin zutelako, ez, lanik egin. Eta gehienetan osasun komatxo artean, osasun instituzioetan sartzea, beste erremerik izaien geratzen, ez, eta garai hartan, osasun instituzio horietan sartzea edo biziarteko kartzela zigorra jasotzea, neko antzekoa ziren, bai. Baina pobrezia zigortzeaz gain, lege itxusiek beste lege batzuei ere, beste bazterketa lege batzuei ere bidea zabaldu ziren estatu batuetan, eta Schweikek dionez, lege itxusiak 19. mendearen amaieran ezarriko ziren beste lege batzuei estuki lotuta daude. Helburu bera dutelako, espazio publikoetan nolako pertsonak nahi zituzten kontrolatzea. Eta horla, batetik, astatutako hainbat hiri eta estatutan onartu zituzten eugenesia legeak daude multzo horretan. Horien artean ezagunena desgaitasunak edo buruko gaixotasunak zituztenak antzutzea izan zen. Egun hauetan eko asko itziten dena Puerto Ricoren egoerari buruz eta estatu libre elkartua dela eta hori dena, eta eugenesia legeak Puerto Ricon bereziki oso eragin izan zuen. Antzutze pila bat izan zian, eta ez ziren mugatu gaixotasunak zituztenei, edo zein emakumerekin egin zuten, eta ondorioak oso larriak izan ziren. Eta modu hortan, helburua etzen soilik espazio publikoetatik persona hauek desagertaraztea, komunitate horiek edo talde horiek erabat desagertaraztea, ezabatzea zen. Bai. Eta gainera, ez bakarrik eugenesia legeekin, beste lege batzuekin ere zerikusia dute lege itxusi hauek, ze hegoaldeko estatuetan ezarri ziren arrazagatiko segregazio legeak ere, hori dute oinarri. Eta esan behar da, lege hauek ofizialki 1970an aplikatu zirela azkenekoz, zehazki Omaha, hirian, Nebraskan, baina indarrean egon ziren berez, ofizialki beste 20 urtez. 1980an bertan bera geratu ziren estatu batuetako kongresuak desgaitasun legea onartu zuenean, eta hori dena ofizialki ze praktikan jarretzen dute, hori, gizarte talde berdinak baztertzen legalki edo ez legalki. Hemen pixka bat pedante jarriko naiz, lege itxusi hauek idazten hasi ziren garaian, itxasoaz beste aldean, Irlandan eta Londresen, Oscar Wilde, eta ez dut Parisen ere bizi izan zela, ez? Bai. Oscar Wilde poetak eta idazle irlandarrak esaldi hau idatzi zuen, hobe da ederra izatea, ona izatea baino. Hori Wildek esan zuen? Bai. Bitu Oscar. Eta baina lege itxusi hauek ikusita, nik usteet esaldia osatu daitekela, eta esan hobe da ederra aberatsa eta txuria izatea, ona izatea baino. Ja. Bai. Joder, Oscar Wilde. Bai. Ez nekan zerrenda horretan sartuta. Nik uste modu ironikoan esatezula, ez? Bai. Seguro? Bai. Vale. Pentsatu nahi dut, bai. Eta, esan dugu ja, lege zehatz horiek indarrean, ez, egoteari utzi ziotela, baina talde horien bazterketa bultzatzen eta areagotzen jarraituko zuten, argi eta garbi, eta horren adibide garbi bat ikusiko dugu orain, esan dugu San Francisco hasi dugula, ez, gaurko podcasta,
eta esan bezala Kaliforniara itzuliko gara da. All the leaves are brown. And the sky is gray. I've been for a walk on a winter's day. I'd be safe and warm if I was in LA. California dreaming on such a winter's day. Stopped into a church. I passed along the way. Well, I got down on my knees and I pretend to pray. You know the preacher like the cold. He knows I'm gonna stay. Eta Kaliforniara, nora, zehazki Los Angelesera, Lei? LA, hori da. Eta Los Angelesen barruan, oso zabala baita eria, Skid Row izeneko auzunera, berez auzoak Central City East izena du ofizialki, eta izen ofizial horrek garbi uzten du hiriaren erdigunean dagoela, ez? Central horrek. Berez Skid Row hitzek B auzoa edo auzo pobrea esan nahi dute, eta hiri askotan daude alakoak, baina nongoa den zehazten ez denean Los Angeleseko auzo honetaz ari garela ulertzen da. Berez 1,2 kilometro kuadroko azalera du, hau da, 50 etxe bizitza bloke, gutxi gora bera, eta Estatu Batuetako etxegabe porzentajea handinetakoa duen auzoa da, eta inguruan ditu, arteen auzoa, modaren barrutia, hiriko finantzagunea ere bai, Hollywood ere, ez? Hollywoodeko glamurra ere Urrun, ez? bai, neko hurbil dauka fisikoki, ez? Eta azken finean da, hiriaren bihotzean dago Skid Row. Zaila da populazio reala zein den jakitea, baina 11.000 ingurukoa da, ofizialki. Txurien populazioa 22%koa da. Esan behar da, Estatu Batuarrek txurien populazio diotenean hispanoak, txurikoak izan arren, kentzen dituztela. Ez du balio. Bai, beraz hori, txurien populazioa 22%koa da, eta Estatu Batuetan berez gehiengoa dira, 160 ingurukoa dira txuriak, imaginatu zein den diferentzia. Eta kalkulatzen da 5.000 etxegabe bizirela bertan, gaur egun, berriro diot, oso zaila da, kalkulatzea, benetako zifra, baina populazioaren erdia behintzat kalean bizi dela. Eta horietatik, erdi ia hau da, esan genuzak populazioaren laurdenak edo, buruko gaixotasun larriak dituztela uste da. Eta auzoko biziretxa aropena 58 urtekoa da. Estatu Batuetakoa 2024ko datuak dira, 79 urtekoa da. 30 urte gutxio. Bai, 31, zehazki, bai. Eta nola iritsi da hortara, ez? Auzo hori, Skid Row. 1848 egingo dugu atzera, ze urte hartan Estatu Batuek Kalifornia erosi zioten Mexikori, Guadalupe Hidalgoko hitzarmenaren bidez, erosi ere komatxo hartan jarri behar dugu. 15 milioi dolarreko truke, euskeria, eta orduan ekialdeko kostaldean kontzentratzen zen populazioaren zati handi bat, Kaliforniara, ez, mendebaldeko kostaldera mugitzen hasi zen, besteak beste urre bila, ez? Sukar horia jota. Hori da. Eta kosta batetik besterako trenbidea ere zuten, eta trenbide hura, horietako bat, baino iriste zen Los Angelesera, eta zehazki gaur egun Skid Row dagoen, ez, punturaino hortxe amaitzen zen, eta horrek zer nahi du, aipatutako Amets Amerikarra betetzeko gogoz iristen ziren bidaiari askok, ez zutela ez ametsa betetzen, ez lanik lortzen, ez etxerik topatzen, eta azken geltokiaren inguruan pilatzen hasi zirela. Eta hasieratik auzoaren aldeko, auzoaren egoera aldatzeko saiakerek eta politikek ezin izan zuten biderik egin. Garai hartan,
19. Mende bukaeran edo, kaztari batek hauxe idatzi zuen, ez zaitezte saiatu klase horri laguntzen. Komunitatearen aurkako krimena da hori egitea. Haiei laguntzea. Klase, esaten zuen behintzat. Bai, Ondo kokatzen zan bera. bai. Kontua da 1950ko hamarkada inguruan edo, kalkulatzen da 10.000 etxegabe inguru bizizirela Skid-Rowen, eta egoerak pixka bat antzeko jarritu zuela 1970ko hamarkadan arte, ze orduan hiriko agintariek erabaki zuten auzoa goiti bera aldatzea. Auzoa goiti bera aldatzea, bai. esaten denean, ondorio esaten da asko zehatzagoa. Bai. Ezta? Bai, bertako etxegabeak, gaixoak, pobreak, bertako bizanleak garbiltzea, handi botatzea. Eta auzoko erakin guztiak bota nahi zituzten, eta gero berregingo zituzten, negozio auzo distiratsu berri bat eraikitzeko. Gaza bat egin zuten. Bai, hori da. Baina auzo barruko komunitateko arduradunek edo hauxe izan zuten, oso logikoa dena, eta da, auzoa ezabatzen baduzue, atzean dauden arazoa konpondu gabe, azkenean Skid-Row txikiagoak sortuko dira, hiriko beste hainbat tokitan, beste hainbat hiritan gertatu den bezala, ez? Baina erdigunetik urrun baldin badaude. Hori da, ez dituzu ikusten. Baina politikariek zekiten edo arrazoia zutela, auzotarrek edo arrazoia mantzieten, eta horregatik egin zutena zen, auzoaren mugak ondo zehaztu, eta kanpoan, inguruan, eraikin oso, distiratsu berriak eta luxuzkoak eraiki zituzten. Eta hasiera batean behintzat, barruan hainbat zerbitzu ere jarri zituzten, martxan, adibidez komun publikoak eta espazio publikoak, literalki, elementu horiek jendilajea erakarri eta auzoko mugen barruan geratzea eragingo zutelakoan, ez? Hau da, ezin digu kanporatu, barruan geto moduko bat sortuko dugu, eta hor barruan, ez mugaien barruan mantenduko ditugu. Mugatuan bizi gara, ikuste ezin direnak uade. Itxurak mugatzen gaitu, pentsakera ere kontrolatzen. Ez du nahi betirako. Lozea oraindik bizitza bizi nahi du. Bueno, kuriosa egiten da, agian azken hamarkadetan ohituago gaudelako kontrako norabidean izatea bazterketa. Bai. Ez? Haie bota, eta gauza garestiak eta guaiak erdiguinen utzi. Bai. Eta kasuntan, pues, esan zuten, zuek geratuan, Bai, bagoaz. uarte moduko bat geratu zen hortartean. Esan beharra dago, auzoaren inguruan ez zituztela harresi fisikoak eraiki, ez? Baina nolabaiteko harresi ikustezinak jarri zituztela, adibidez mugako kaleetan argiak aldatu zituzten, kaleko argiak aldatu zituzten, eta espetxeetan erabili ohi dituzten argi txuri bortitzoiek erabili zituzten, ordezkatu zituzten, eta hori ez, jendea kaleoitatik aldentzeko eta barrurantz bateko. Mugazkanpoko gertuko zabor edukiontziak ere giltzaz itxi zituzten, Skid-Roweko biztanleak ara janari bila joan ez zitezen, eta horrena pixkanaka joan ziren ez muga ikusezin, baino nabarmen horiek irekitzen. Orokorrean estatu batuetan eta Los Angeles hirian hiru hamarkada horietan, ez 1970, 80ko hamarkadatan etxe bizitzen prezioak gora egin zuen, oso nabarmen. Horrekin batera, zehazki osasun mentala arduratzen ziren erakundeen finantziazioak oso nabarmen egin zuen behera ere bai, pixkanaka bazen ere, eta azkenean inguru haietako psikiatrikoen zaborrontzia, literalki bihurtu zen Skid-Row. Batez ere gaixotasun larria zituztenekin, ez zekiten zer egin, anutzi, eta bai. Eta gero horri gehitu bertzaio
Reagan administrazioak abian jarri zuen drogaren aurkako gerra, hori ere kakotxe Bai. artean esan beharrekoa, ze Reaganek ez zuen drogasaren arduradun gorenen aurka egin, ez, kanpaina horretan, konsumitzaileen aurka baizik. Eta, barkatu parentesi bat, baina Reagan eta hitz egiten ari garela, azken aldian ez dakit, Trump ikusi dugu toponimiarekin eta, ez, halako akats batzuk izaten, eta, ez, eta... Egin ditun akats bakarrak bizitzen. Groenlandiari Islandia ditu dio, eta ikusi nuen bideo bat, ez, oiek denak biltzen zituenak, batez ere toponimiaren ingurukoak, eta nire grazia berezidentzian Mississippiti. Mississippiti. Bai, ditzen diola. Nahiko silabak, ez dauzka, itzorrek, eta irekin beste silaba bat gitu dio, Mississippiti. Eta gogoratu nintzen Reagan eta, okerrez banago 1985, oraingo Inglaterrako errege Carlos Charles, eta bere orduko emazte Diana, galesko printzesak ziren orduan, egin zuten lehen bisita etxezurira, eta oraindikan Alzheimerra diagnostikatuta ezpazakoan ere, edo behintzat jakinarazi ezpazuten ere, Reaganek Lady Diri, Diana printzesari, Princess David dituzion. Princess David. Bai. Bueno. Ikusi nahi badimazu hor dago bideoa. Ez dakit, korratu nahi sortaz Reaganetaz, hori, ez dakit, estatu batutako presidente izateko alako, ez? Joe Biden bat egin zuen, ez? Bai. Beste bat. Beste bat, ez? Bai. Bueno, barkatu parentesi luze hau, kontua da esaten ari ginen hori, ez? Reaganen drogoen kontrako kanpaina hori berez etzela drogaren kontra, baizik eta kontsumitzailearen kontra. Azken finean, aurreko hamarkadatako lege itxusien antzera, baztertuak are gehiago zigortzeko eta baztertzeko balio izan zuen, ez, kanpaina horrek. Baina, esan behar da, muga ikusezin horiek barrutik ere, auzo barrutik ere, nolabait ere bultzatu zituztela. Ze horrela besteak beste lortzen zuten etxe bizitza prezioak nahiko baxu ez mantentzea, eta bintzat etxegaben populazioa edo porzentajea ez handitzea gehiegi. Eta azkenean nolabait ere muga horiek barruko komunitatea ere babesten zutelako, ez? Eta autonomia eta autogestio gutxieneko bintzat ematen zietelako. Bai. Baina udalak egin zuena zen, hori aprobetxatu, auzoa ia zerbitzurik eta hornikuntzari gabe usteko, eta azken finean Skid Rowen funtzionatzen zuen zerbitzu publiko bakarra, nola ez, polizia izan zen. Bai. Hori beti prestu. Bai, eta azkenean lege itxusiek egin bezala, eta Reaganen drogaren aurkako legeek egin bezala, pobrezia kriminalizatu egin zuten berriro, eta azkenean zan hiriaren arazo guztiak bloke horietan pilatu eta eskutatu nahi izan zituzten. Eta esan dute, podcastaren erdialdean edo, Skid Roweko adibide modura ekarriko nuela, baina salbuespena ere, bada, neurri batean, ez? Esan bezala auzoak nolabiteko autonomiari eta barno antolakuntzari eta gestioari utzi diolako. Eta nik uste, esan daitekela hori hobea dela, estatu batutako beste hiri batzuetan, eta munduko beste hiri batzuetan gertatzen denarekin alderatuz gero, ez? Normalean, baztertuak aldirietan egoten dira, sakamanatuta, galduta, inolako antolakuntza ez eta barne laguntzari gabe. Nik uste, Skid Roweko egoera ezin dela idealizatu, ez? Eta autonomia hori ere ezin dugula haien garaipentzat jo, ez? Nahiko tristea dalako egoera, auzo hortan. Gero ez dugu aipatu, azken urtetako bilakaera, baina fentaniloaren krisiak imaginatu nola eragin duen auzo horretan. Baina postu gaitezke xetasun batekin, eta da boteretsuen porrotaz, ez? Zergatik, pentsa zoruak zenbat balio duen Los Angeleseko erdigunean, ez? Eta nolako negozioa egin daiteken 50 bloke horiekin. Bueno, pues hoy se kendu dioguna. Ez dago
estutzeko arrazoi gehiagorik agian. Ere muertan, ez? Ez. Gaina postu ere negatiboan, ez? Postu behar dugu. Besten penekin gu postu. Bueno, hori ere Bai, asko erabiltzen dugun teknika bada, ez? bai. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.